bezala. Gisa honetara Sitxak izeneko lana argiatzen du Izaki Gardenak taldeak ustekabean etorri den disko batekin. Ez da lehenengo aldia esango dugu olako zerbait egiten dutena, baina ez genuen espero zen, batean 9 diskoko vinilo batekin topatuko ginena. Bueno, hemen daukagu proiektuaren arima esango dugu, Jon Basaguren. Kaixo, Jon, zer moduz? Kaixo, oso ondo, pozik. Bueno, esan dudana ez, egin izan dituzu olako gauzak. Ez, disko txikiren bat atera, disko eta disko artean, eta horrelako gauzak. Ez. Baina, batean urte batetik bestera, eta ez esan gabe, 9 kantu sartzea vinilo batean, 4 berrirekin, ostras, hori zer da, emankortza dela? Ez dakit, bai, momentu aprobetxatu nahi ere bai, taldean daukagun giro ederra, oso gustura ibili gara jotzen, itzuli ginenetik. Eta pixkat energia puntu hori, eta gero zor batzuk bezala neuzkan neure buruarekiko, bertsioren bat zuzenean bakarka jo izan dudan urteetan nahi nuena taldearekin grabatu, eta nahi nituen kantak beste erabatera landu ere bai, orain arte egin ez nituen moduan, eta bueno, hori guztia aprobetxatu dut egiteko udan grabatu ditugun 4 kantu hauetan. Bai, esan dugun moduan ez, 4 grabatuta, beste batzuk aurretik bazeuden. Sitxak deitu diozu lanari, kantuak ez dakit, kantuaren Sitxak kantuaren mezuak baute duen zer ikusirik hor, zergatik deitzen diozu Sitxak diskoari? Berez diskoari, Sitxak direlako nonbait irakurri nuen, Sitxak direla gauez ateratzen diren tximeletak, kolorerik behar ez dutenak, argirik ez dagoelako, beraiek ateratzen direnean. Eta horrek, irudi hori asko gustatu zitzaidan, berez tximeleta dira, genetikoki edo dena delakoa, tximeleta dira. Eta hori gustatu zitzaidan asko, eta gero bestea hori argira nola joaten diren, eta pixkatek disko honek izan nahi du argi hori, eta bildu ditugu urteetan zehar argitaratzen joan garen kantuak horrela pixka galduta zeudenak, eta ona etorri dira, eta 4 berri hauek ere badira pixka bat argi horretara joan direnak. Hori izan daiteke azalpenetako bat. Eta besteak kantuan ere bai, kantuan beste ikuspegia du. Pixkate nola engainatzen gaituzten, edo hori sentitzen nik behintzat, edo nola kantuan esaten duena, merezi ez duten distiretara bideratzen dugun askotan arreta, eta horren besteko distirarik ez duten beste gauza batzuei ez digun gure denbora eskaintzen, baina igual garrantzitsuagoak dira, igual, Igual. Bueno, gustatzen zait, nola ere alde iluna hor agertzen da, berriz ere. Bai. Alde ilunaren, zezigilaren kontzertu hori agertzen da, argira doan iluntasuneko izakia. Gardena izatea soilik falta ditzaion Sitxari, guztia borobiltzeko ez da. Bai, kolore bakoak dira gardenak ez dute lertu denik izate, baina. Sitxak, alere, esan duzu ez hori, bihotzez eginak ez du deus balio. Ni esaldi horretan geratu nez azpimarran, eta ez dakit pixka bat, orain Durango pasaren honetan, industriaren edo musikaren munduaren gogoeta bat ere ez ote duen barna biltzen kantuak. Bai, horretatik ere badu, bai. Hori, lehenago esan dudana, igual fokoa jartzen dela beste gauza batzuetan, eta hori, bihotzean eta artean, berez, hitz larriz, ausartuko gara hori ere aipatzen, artean ez den horren besteko azpimarrarik egiten, eta uste dut desbideratzen zaigula atentzioa eta ez dugula hori muinera jotzen, eta pena da. Aurreko batean, Juantxo Arakamak, elkarrizketa batean, esaten zidan, Durangon musikaz etzela asko hitz egiten musikarien artean. Eta hori sintomatikoa zela. Zuen inguruan, egia da, musikero desente zinetela. Musikaz hitz egiteko betarik izan duzuen?
Bai, pila bat. Gure kasuan behintzat, ondoan tristuraren industria geneukan, anari eta gailutarrak eta Horregatik. egideratik. Eta beste aldean bide proiektu berri bat, eta proiektu komarkelekin berehala konektatu genuen, eta asko hitz egin dugu musikaz, batzuekin eta besteekin beraz. Gu alde horretatik, pues, Juantxo egun baten egon zen bakarrik, Durangon, eta alde egin zuenean esan zuen, bueno, duela 8 urte edo eta izan bat esan zuen egon nintzen hemen, eta ez da ezer aldatu, banoa. Begira. Eta arrazoia badu. Begira. Hortaz, ez eta temporal geratzen arekin izan dako elkartzen hori. Ez, baina, begira da, bueno, gaskoetan hitz egiten direlako mila gauza, baina azten gara, ez, arteaz, musikaz, sorkuntzaz, hitz egiteaz, ez, hori askotan azten zaigu, eta bueno, sintomatikoa, nik uste badela, horrelako toki batean, ez, hitz egin behar delako alako gauzetaz ere. Bueno, esan duzu, gauzak desberdin egiteko nahi izan duzula, bueno, entzulea konturatzen joango da, lehendabiziko laukantek soinu bat dutela, urrengoek beste bat, estudio desberdinetan daude eginda, gare desberdinetan daude eginda. Bueno, zertan desberdin du dela esango zenuke batez ere azken lan hau? Azken zatia, laukant hauek, barka. Bai, laukant, Google oberen ulertzen den moduan disko hau zitxak da viniloan, ze viniloak ematen zigun aukera, eta dago pentsatua viniloan, ematen dizuloko aukera alde batean laukantu berriak edukitzeko, aldea da EP berria, digamos, disko txiki berri bat, bere osotasunean, soinuarekin eta B aldean dago pizkat ibilbide hori urteetan zehar, eta ikusi daitezkenak aurreko singleak nolakoak izan ziren, eta bar. Eta hor du zentzu guztia lan berriak. Eta EP horretan, digamos, alde horretan, laukantuetan, diferentzia nagusia da batetik, azkeneko bi diskoak grabatuak genituen Raúl Pérezekin, eta pizkat hori estudiora joan, ara, bidaia, anegon, ez dakiz zer, eta oso ondo dago hori guztia, baina oraingoan egin dugu supergertu, Gasteiztik 5 kilometrora dagoen Duranan, Josebarekin, taldekidea ere badugun Josebarekin, bera arduratu da grabaketaz, beraz oso etxeko giroan eta oso goxo egon gara, bestean ere bagaude, baina esan dut are etxetiarrago edo eta ginola esan, eta denbora asko emanez esperimentazioari, estudioan, soinuan, bilatzen, ez dakit egon gintezken hotxaren distortxo batekin behartzen denbora guztia eta pasatu irratizar batetik eta probatu eta horrelako gauzak egiteko aukera izan dugu. Beraz, enfokea guztiz diferentea izan da, eta kantak ere ez ditut batere itxita eraman oraingoan, normalean kontrolaren obsesioa izaten dut, eta oso itxita eramate ditut kantak estudiora, azkeneko lanetan, eta honetan batere ez. Osea, akorde batzuk eta doinua eta hitza, baina, bueno, estudian gerta ziteken edozein gauza. Eta alde horretatik ere hori berritasuna izan da azkeago bezala egin dugu lan, eta emaitzarekin oso pozik nago, iruditzen zait irekzidu dela ate bat, eta nire buruari erakutsi dio dela, bestera batera ere lan egin dezake dela. Bai, esan duzu ez, soinuan, ez dut ustean nahi gabe esan duzunik, ahotsako distortzioarena, ze hori izan da, nik 3 elementu nahorranduko nituzke, aldatzen joan denak, evoluzionatzen, eta da, bat hori, ahotsaren trataera. Bestea, akustikoaren soinua, nik uste dut gitarra akustikoaren soinua, eta elektrikoarena ere, bai, elektrikoarena, karo, orain esango didazu, pentsatzen dut Josebak izango dela zer ikusirik. Akustikoarena ordea, ez dakit, nola grabatu duen, badirudi kanpoko mikrofono batekin grabatuta dagoela, ze sokak, brillo handiz entzuten dira, sokak entzuten dira bereziki. Bai, hor dago akustika ere grabatzen genuen mikroarekin, baina badago ampli bat ere, bai. Osea, bietatik dago, orduan nasketa bat dago, tremoloa dauka ampli horrek, Fender ampli tipiko bat, tremolo pixka batekin, ez dakiz, hor kantaren batean, 13 adibidez. Eta bai amplitik aterata dago, eta gero aparte badu mikroa ere,
eta bien nahasketa hori da, eta bueno, kantuaren arabera, nahasketaren arabera, gehiago eman mikro horri sokak entzuteko, edo gehiago zikindu, bueno, hori, bai, baina plana. Bai, nabari da. Eta esan duzuna ez, konponketak gitarra elektrikoarekin jostari, lehendabizeko kantu honetan behintzat, oso jostari entzuten da. Dane Joseba grabatu ditu, balezenak? Bai, lehenengo kantan, esango nuke nik ez du ala ezer jo. Ados. Ez, akustika ere Joseba grabatu zuen. Nik neukan beste ritmo bat buruan, baina gelditzen zitzegun oso anari. Aitortzak eginda, eta Josebak eman zion bueltia bat ritmikari, eta gustatu zitzaigun, eta hori geratu zen. Eta jazta grabatu duzu, horrela dago. Naiz hasiko ni grabatzeko akustika, bueno, en fin. Eta lehenengo kantan nik ez dute gitarrarik egiten, berak egin zituen pila bat. Daude, entzuten badituzu gitarra pistak bakar, da superpolita kantua. Neiz bete egingo. Gero, hori bateriarekin eta oso guai dago, baina gitarra bakarrik pila bat daude, eta oso giro politza da, sortu zuen. Horretik, oso jostari entzuten dela, eta hori guai dago entzunaldi bakoitzean, batean zentratzen hasten baldin mazera, edo saiatzen baldin mazera, kantu desberdin bat entzun dezakezulako, ez? Bai, eta hor liberen teklatu. Hori esan berren beste gauzetako bat. Bai, da super guai. Nola joaten den azten, bukle bat da, bigarren partea bukle moduko bat sortu genuen, eta nola joaten den azten bere teklatuen geruza desberdinekin, eta bai. Bai, geruza desberdina, politak, soinuak ere aldatzen, esan duzuna, experimentazioarena, beste leuntu horretan ere, nabarra, ez da? Bai, teklatuak ez dago teklatu sanorik, osea, denak amplifikadoretik pasatuta, pedaleretatik pasatuta, efektuak gehituta, eta bai, jolasean ibilita. Bueno, baina azten gara horrelako kantu batekin esango dugu giroz, ez? Izaki Gardenakek, ohituta eduki gaituena edo, nola baita esatea erren, baina batean, soiltasun bat dator, ausartena kantuan, entzun dezagun. Beste dozein bezain zapaltzailea den estatu baten izena du kaleak fruta ustelu saina maizterrez josita espaloiak plastikozko ametsastunen garraioan gogo mutilatu dunen desfilean orduen araberako isulia da jendea. Bueno, hemen nik uste dut jolas handi bat egiteko aukera ematen dizuena, oi hartzuna bera dela, ezta? Bai, eta ustutasun hori, horren bila ez, hori topatu genuen, bere. Lehenengo bertsioetan zegoen gitarra akustiko bat denbora guztian ritmoa markatzen, zegoen gitarra gehiago, eta, ondo zegoen, baina Josebak muteatu zuen, kasualidades, fijatzeko bajoan gehiago, eta esan genuen, eske horrela, bajo eta bateria, eta ahotsa, hor hartzen du ahotsak sekulako garrantzia, ahotsaren efektua entzuten da, ahotsaren hitza oso garrantzitsua da, kantu honetan ere bai. Eta ematen zion beste elegantzia bat, beste bai, eta oso pozik nago kantu honekin. Bai, bomboaren eta kaxaren soinu oso bereziak dira. Bai, hori ere gehiago nabaritzen da, utxik dagoelako kantua eta morren bila, bai. Eta basua, bero eta lehor. Esan dut, oi hartzunarekin, hau kurioso da ez, baina oi hartzuna badu, baina lehor entzuten da. Bero. Bai, ez dakit, hitz asko ateratzen dira guk,
kartoia, esaten Ah, dugu, begira. kartoi soinua duen, bajo hori, bajo tipiko, bueno, ez da tipiko edo, bajo hori, bai, nahiko sesenteroa, Bai, edo, bai. ez duena gorputz ikaragarririk, baina hor dago eta egiten dizu hor efektuarekin oso geratzen da. Pizkat Arctic Monkeysen azkeneko garaia ere bai, horrelako kantu errezitatuak kasi egiten dituztenak eta bueno, estilo horretatik eta hitzetatik jota kantu hau, osea, ze hitzak neuzkan eta musikarik ez. Begira. Bai, aspaldiko hitza da, nukan horre idatzita, osorik. Eta egin nuen hau ere ariketa gisa, ea gaina izen, ze hitzak egin dituen ariketa gisa, bere garaian, gogoratzen. Bai, nagoen aspertuta animaliei buruz eta metafora ez da ginolakoi buruz hitz egiteaz, eta esan nuen egin behar dut hitz bat, aber gaina izen super urbila, osea, hemen, zer ikusten dute etxetik begiratuta, eta kale, nire etxe ondoko kaleari. Eta horrekin idatzen nuen, baina inoiz nion musikari jarri, eta hor geratu zen, eta orain jarri dizkiote akorde batzuk, eta oso guai geratu da, beraz, beste ate bat irekitu da. Ez dakit, ne pixka bat, hiltzen ari diren hirien inguruan ikusten dut. Ez dakit, legeotik begiratuta komertzioak isten, eta horrelako gozak ikusten dute dituzuen, eta momentu bat esatu, ausartenak komertziantean gantik ari da, egunero lanean dabilen gantik, bai, ze batzuetan, egia da, ez, negozio bat zabaltzea, proiektu bat abiatzea orokorrean, badela ausarte izateko modua. Baina ez dakit, hiltzen ari den hiri bat ikusten dut nik zure kantu honetan. Bai, ez dakit, eta era berean da Gasteizen igual bizi gehien duen kalea, Osea, kontuz. Baina oso prekarioa da. Osea, bai, du giro oso prekario bat, Gasteizko Frantzia kalea zari naiz. Tarte baten, justo. Eta bai, hori, jendeak lan pila bat egiten du, ikusten duzu ez dela geratzen, baina era berean ez dago aberastasun ikaragarririk, handik 1 metrora badagoena. Osea, horri pixka bat erdi dekadentzia puntu bat, baina era berean energia pila bat dago kale horretan, eta bizia dago, hor dago, etorkizuna hor dago, eta ezkarari bat ere zaintzen ze oso bortitza ere bai, kalea eta giroa, eta hori nahi nuen pixka bat hitzarekin azalerazi, eta gero, saiatu nintzen pixka bat, gauza batzuk ez zaizki gustatzen hitzekoak, Osea, esan ateratzen horrela eta jazta, baina egia da jarri duela ni eta beraiek bezala. Osea, ni ez naiz beraien parte edo horko biztanleen parte, eta berez naiz, en fin, horrela aterazitzen eta horrela utzi dut, baina kritikoa naiz, idatzi nuen arekiko. Ados. Esan duzu, animaliarik hitzetan saiatu zarela sartzen hemen, baina soinuetan gitarrak itxasgiroko beste horiek esaten dena ez, balea soinu horiek egiten ditu, Josebak. Bai, giroa dago. Animaliarik ez dut sartu letra honetan, baina diskoak zitxak. Hori da, letra honetan guztua. Letra urbanoa da, bai, guztiz urbanoa. Eta gitarrak hor ambiental roi hori edo balea roi hori dute, pixka bat aurkitu genuenean bideo hori bateria eta bajo, eta Leo Rutzi, Leo Redo, beste erritmikoki, beste zer gabe, saiatu ginen bestea ere erritmikoki ez izatea, ez aportatzea erritmikoki ezer. Ustea bateria bajo, hor ritmoa beraiek markaz ezatela, eta beste guztia da oso etereoa. Eta gitarrak ere oso etereo doaz. Ematen dute gitarra, baina liberen teklatuak dira, estrofetan egite dituzten horiek liberen teklatuak dira, soloa teklatua da, ez da gitarra. Osea, libek egin zuen kriston aportazioa, erakutsi zidan ze sortu zuen gero estribilotan sartzen den beste detai hori ere. Eta jantzi zuen superdotore, ematen du pixkan Nick Cave hande bat zizen azkeneko diskoetako giro horiek, sintetizadorekin, eta pixkat roi hori, eta oso dotore geratu. Bai, hori da, hitza, hori da, dotorea. Bai. Dotorea eta beste batzuk esaten da, sofistikatua, hori esaten da. Beste batzuk esango dute superaspergarria dela. Hori norberak ikusi.
Amairu kantuan berriz, ez dakit, nik country giro bat sumatzen diot kantu honi. Galdetu nahi nizuna da, ea bomboa den edo timbal basea den, entzuten dena. Ba, entzuten dena hasieran bombo bat zegoen, hor, baina bortitzegia iruditzen zitzaigun, eta grabatu zuen Miren Arbaiz. Bai? Bombo bat jotzen, baina maza batekin. Uste dut, eta tapatzen, ez dakit, trapo batekin edo, pixka bat lehonago entzun zedin. Eta bai, hori da. Pixka bat, orain zuzenekoak prestatzen ibili garela, azkenean bukatu dudanik, bai, trapo batekin timbal basean, eta maza batekin ematen, eta gutxi gora bera soinu hori lortzen. Bai, badu nola ere, esan dut ez country giro, musika westerretan eta indiarrak ez, agertzen. Bai. Entzuten den soinu hori, ez, perkusio hori, ez, pixka bat larrua imitatzen duena, ez? Bai. Horregatik egin duzu aldera hori. Tonoa, ausartzenaken berean dago? Ez. Bai, karo, jotzen dut zegiarekin, baina bai, zin dago. Ados, iruditu zaidalako, segidan, bazetorrela bezala. Ja. Eta horregatik ez. Eta kontraste hori, iritik deserturako kontrastea pixkat egiten zidan, eta horregatik, gero, ja sartzen denean distortzioarekin eta kolpe hori azindarra hartzen duen kantuak. Bai, kristona. Eta zen pixka bat, kantua berez da, Glenn Danzigek idatzi zion kanta bat Johnny Cashi, eta Johnny Cashik bere zahartzaroko diskoietako batean, ez dut 5. edo argitaratu zuela, 13. Eta nik neukan zor hori kanta horrekin edo Johnny Cashen zahartzaroko diskoekin, ze pixkat diskoiek erakutsi zidaten duela urte pila bat, egin zitezkela kantu super ederrak oso gauza gutxirekin. Ze ni hasi nintzenan gitarra akustika jotzen, berehala jo nitzakeela bere kanta guztiak. Eta esan jo baditzaket kanta hauek, igual egin ditzaket nik ere estilo honetako kantua. Bueno, hori ez dut lortu oraindik, baina irekizidan bidea eta arrazoietako bat ni orain hemen kantak erakusten egoteko, baina nik esen zartzaroko diskoiek dira. Eta kantu hori nahi nuen grabatu, euskaratuta, nire erara euskaratuta, oso itzulpen librea da. Eta Glenn Danzigek idatzi zion, eta gero Glenn Danzigek egin zuen bere berzioa ere, eta rock gotiko guapisimo bat ere bai. Kanta horrek bi berzio dauzka, countrya Johnny Cashena eta Glenn Danzigek rock gotikoa. Eta nahi nuen bien arteko zerbait. Osea, biak nahaztu, eta bi berzioetatik bat egin euskaraz. Eta hori da Amairu, hori da aurkeztu duguna. Bantzuko dugu, zati bat. Amairu zenbakia tatuatua daukat, zerrenda luzean dira nik hautsitakoak, miseriaren altzoan jaio nintzen, ez daukat izenik. Amairu zenbakia eman zidaten bakar. Biotza urraturik aurrera noa, ez so egin niri, ez begiratu atzera. Bueno, esan duzu nasketat egiten saiatu zaretela, eta zuen marka uzten ere bai. Hemen estrofan egiten duzuen ustu bete jolas hori, ja oso zuena bihurtu da. Bai, egia da. Dugu joera hori intensidadeekin jolasteko, edo, hori da gustatzen zaiguna. Pixkat kantuetan gertatu daitezela gauzak, igual ez oso era evidentean, ez ditugu korteak egiten edo ez dakize, baina fluktuatzen doa intensidadea eta lortzen ditugu pikoak estribilloetan, eta pixkat horrekin jolastea gustatzen zen. Koroak ere sartu dituzue kantu honetan, zuk eta libak eginak edo jende gehiago egin ditu? Ez, nik nire hotxari egin diot harmonia,
estribilloetan, eta gero Libek egin ditu efektuekin eta hor goiko detaile horiek, hori Glenn Danzigen bertsioan badago antzeko melodia bat, eta entzuten baduzu, bueno, hortik hartu dugu, eta dago, gustatzen zait asko intermusikalidade hori, edo ez da ginola esan. Kantu batek bestera eramaten zaituenean, eta dagoenean lotuta dena, eta disko honetan badago horrelako asko. Eraman zaitzake beste kantu batzuk ezagutzera, eta, bueno, dago. 13, sorte txarraren zenbakia bezala, ez dakit, sorte txarrekotzat duzun zure burua? Ez bereziki, aldrebez, baina erakartzen nau, erakartzen hau, gustatzen zait hitz egitea injustiziei buruz, eta badagoela jende bat, iruditzen zaiguna, askotan esaten dugu, edo bueno, go baino okerrago bizi direnengatik eta gauzak esaka, eta askotan igual bere lekuan izango bazina, ez gaude ainurrun, gertatu alzaizkizu lau gauza bizitzan, eta putzura joan. Aldaketa handirik gabe, egun batetik bestera kasi. Eta pixkat horren inguruko kantua dela iruditzen zait, sorte txarra eduki duen norbaiten inguruan, jaio den lekuan, edo gertatu zaizkion gauzak, eta hori da, 13. Ados, galdetzen dizuz, azala ere diskoarena horia da. Eta horia ere, justu, ez da sorte honarekin lotzen ba. Ja, bai. Bueno, kuriositatea. Azala ere, zitzen beste kontu bat da, ni daltonikoa naizela. Zu, bai? Bai. Eta horrek ere, igual horregatik beltzez jaztean. Bada, ez da? Baina hori, zitzen atrakzio hori ere bai, kolorik gabeko tximeletena, eta hortik ere joan daiteke. Ados, eta horia argira gerturatzen direneko hori ez. Zera, kuadro beltz bat, hori da ateratzen. Libek egin ditu, ez? Libek Kortazarrek egin du diseinu guztia. Txikian eta handian, hori esan beharrago, zedean eta viniloan dago. Bai. Eta zedean dagoen, insertatuta dagoen letraketa, zer da viniloko bera? Bera da. Bai, hori da. Zerean dago doblatuta. Bai, tolostuta, hori da. Ireki behar duzu, eta viniloan da gauza bera, baina horri bat sartuta viniloan. Hori da. Txukuna nahi baldin bazu, vinilo hartu, eta bestela tolestua, hori ere badago. Erio kantua, hemen bai, desertu totala, ez? Desertua, esan dut, sonikoki, soiltasuna. Bai. Eta pianoa, hemen elementu garrantzitsua. Hau ez dakit, Reverend Gary Davisen kantu bat hortik dator, ezta? Bai. Bera da bluesman bat, zait, 40ko hamarkadan edo uste dute ibiltzea, 40, 50, iritsi zen, eta berak idatzi zuen Dead Don't Have No Mercy, eriotzak ez duela errukirik, eta pixkat erabiltzen zuen komunitate beltzak garai hartan, bera ego estatu batuetako estatutakoa, baina horkoa da, eta bere inguruko injustizia horiek salatzeko erabiltzen zuen, eta eriotzak erruki gutxi zuen beraiekin, ez? Eta gustatzen zait asko bluesek nola erabiltzen dute, nola diren bluesaren hitzak, eta ez dakit, errepik eta nahi nuen horrelako zerbait egin euskaraz, eta inguruko injustiziei buruz hitz egiteko, edo gure inguruko gauzei buruz hitz egiteko. Eta horretara jotzen nuen aspalditik bakarka, eta egin diogu diskorako da bakarka kasi, nik grabatu nuen toma bakarrean, grabatu nuen toma pila bat, eta bat aukeratu genuen, gitarra eta hotxa zuzenean, ez dago klaketarik, ez dago ezer, eta gero gehitu zizkioten Libek piano bat, Gako Beltzeko estudioko pianoa. Hore zamarran. Eta Josebak gitarra giro batzuk, eta holaxe geratu da. Eta sartu duguna izan da, beti hirugarren estrofan, beti biltzen nintzen herriaren arabera, zeo zer bazegoen bereziki herri horretan,
injustizia bereziren bat, edo momentuan gertatu bazen zerbait, pues sartzen nuen hor, 3. estrofa horretan, eta grabatu behar zenean, Gasteizen grabatuta eta gasteiztarrak izan da, erabaki nuen 3. estrofa horretan martxoak 3ko gertakariei egitea referentzia, eta hortxe sartzea detaile hori. Bueno, entzengo dugu, zati bat bintzat. Esan da bezala, Erio, Sitxak diskotik. Eriok ez daki gupida zer den. Eriok ez daki gupida zer den. Greban zaude eta bapatean gorpuzara zaramagan. Eriok ez daki gupida zer den. Erio ondo dakigu guk nor den. Erio ondo dakigu guk nor den. Desberdinkeria ariman ta kapitala begietan. Sistema dago azkenetan, ta osasun gastua arnetan. Edo nor zapaltzeko nahian, rengo lehendakari gaia. Erio ondo dakigu nor den. Bueno, beste kantu bat, artifizio gehiagirik gabe, eta poesia gehiagirik gabe, oso zuzena atera zaizu kantu hau ere. Bai, ala da berez jatorrizkoa, bluesak ere badu hori, gauzak aho bilorik gabe esaten dituzte, eta pixkat hortik jo nahi nuen. Eta gero egin dugu, kantu hau zetorren ideia oso batzen bideo bat ere egitea, eta egin dugu bertan Zaramagan, zuzenean grabatua, eta Elizara sartuz utzi ziguten txokora behintzat, martxoak 3. Dauka, uzten diote sartzen Elizaren zati txiki batera, bestea apezpikutzarena da, orain hor da biltza. 50. urte hurrena izango da datorren urtean, eta emate du lortuko dutela Eliza zabaltzea, eta memoria gune gisa zabaldu alizatea, ze ikaragarria da eraikina, superpolita da, eta aparte hor sekulako historia dago, eta hori kontatu behar da, eta ezagutarazi behar da. Noski baietz. Bueno, Oasia, hemen ja nabari da, ez? Estudio aldaketa bere ere, okerrez paldi manaiz, hauek Atalan grabatu zen dituzten kantuak dira. Gainera, segidan jarri dituzu Atalako 3. Bai, kronologikoki ere atzeruntz ala dira. Atzerak abidaia, hori da kuriosoa bestea. Bai. Eta bai, Atalan grabatuta, Inigo Irazokirekin, eta hauek Oasia eta Gorputzar mamua dira pixka pandemia garaiko eta pixka eta zaleratzen dute hori, zoritxarrez oraindik zentzu guztia dute hitzek, Bai. Dira garai horretakoak. Garaia nabari da, hala ere, gauza batzuk ez dira asko aldendu, ez? Esaterako, eskuineko aldean, nasketan eskuineko aldean, dagoen gitarra solista hori, ez? Gitarra solista horre soinua, ez da inbesta aldentzen, gaurkotik. Ez Joseba da hor. Eta bai, eta kantu honetan gaina, kantu hau disfrutatzen dugu asko zuzenekoetan, sekulako indarra dauka. Bai. Riff, kasi grunge hori, eta Josebaren fusa hor kantua ustakiti. Eta base ritmikoa eta asko gozatzen dugu kantu honekin, eta oso ondo dator, nik uste Erioren soiltasun hori eta gero batean sekulako energia txutea dator Oasiarekin. Esan duzu, hitzek ez dutela zentzuri galdu, karo. Garai horretan esan duzu, nahiko pandemikoak zirela, baina, karo, orain, urte batzuk pasata, ez
dakit, gezurroldea ipatzen da, zarata mediatiko pixkateko daiteke, eguneroko kontuak hor, oasi euskal oasiari buruz ariotezaren ere, Bai, hori zen, eta pandemia baino, garai hartan gertatu zen ere, nola da, zabor... bai, zabortegia, zaldibarkoa. Zabortegia erori zela, eta hor, bukaeran esaten du, gezur oldepean edo zabor oldepean. Osea, ez dute gauden, gezurrek eta zaborrak gainera etorri zaizkigula, eta garai hori zen, eta hortik dator. Begira, Beltran eta Sololuze, ez? Bai, hori da. Hiltzirenak, hor askotan, hiltzirenak, hiltzituztenak, hiltzituztenak. Ez, eta begira, ez? Eta oaska bada euskal oasia, siniste hori bizi garela inongo, lekurik onenean, bizi daiteken lekurik onenean, eta ditugu pixka bat altxatuz gero alfombra, berehala ikusten ditugu gure gauza ez hain politak. Bai, dugulako guk ere gure miseria guztiak, ez? Zerrendatzen hasi ezkero bukatu ez. Hori ere horrela da. Eta esan duzun moduan, hau etorri zen gorputz adar mamua kantuarekin batera, beste giro batuen kantua, ez? Hori ere, zegoelako pentsatuta, A eta B batean zegoen pentsatuta berez? Bai, hori da. Han egongo zen oasia, B-en gorputz adar mamua, eta dira pixka bat bi giro diferente, gorputza darmamua pausatuagoa, eta hitzen aldetik ere, pixka bat barnerako jagoa, beste ikuspegi bat. Hitzei dagokionez, inoiz sentitu zara aske? Eta beldurtu zara horrekin? Bai, pixka bat da hori, ez? Aske sentitzen garela batzuetan, baina gero beldur hori, galtzera askatasun hori, edo benetan aske garen, ez garen. Hori da kantuaren muina edo kantu honekin azaldu nahi duena. Oasi batean bat aske sentitu daiteke, baina gero errealitatea dago, ez? Hori da. Eta ez dakit, igual garai baten sentitzen zara oso aske edo ari zarela, eta gero galtzen duzunean, askatzen hori edo konturatzen zarenean, ezin dituzula egin, eta edo zeure buruari ez diozula permititzen ezakitzen gauza, eta sentsazio hori, ez? Irudi hori da kantuaren leitmotiba, gorputzadar bat, besoa edo dena delakoa galdu duenak, nola sentitzen duen, naiz eta ez eduki, batzutan sentitzen duen falta zaion gorputzadar hori, eta pixkat hori gauza bera ez ote den gertatzen askatasunarekin. Noizbait sentitu izan duzun hori, mine ematen dizula oraindik, naiz eta jaz daukazu. Koroak oso sotilak. Badaude, baina oso sotil. Bai, ez genuen jantzi gehiegi. Igual gentozen dena oskoletik, eta hor igual bai egin genituen koro aldetik eta gauza handiagoak, esan edut tirulagoa hot, eta horrelako gauzak. Eta hemen jonei genuen gehiago soiltasunera eta rock kantu batera, baina hori, soil, kororen bat, zintan grabatu genuen ere bai, inigoekin. Horretara jo, benetako tasunera, orduan, ez gehitu pistak gehitzearren, baizik eta, Libek egin dezake menagotxo bat, egin dezala, baina ez hasi doblatzen ahotsak eta olako gauza oso arraroak eta instrumentazioari ere bai, kasi horko dena zuzenean jota dago edo ia guztia. Entzongo dugu, zati bat, ikusteko kontrastea esan dugu zela, oasia eta gorputzadar mamuaren artean. Noiz baitazke sentitu izana gertatzen alzaizu erdibidea bertan dago Hemen oraindik
ez dakit, hau nire zera da, baina, claro, lurrunduko dira arterakoetan, akaso ez, baina, gero ja, ahotxean aldaketaren banda barituko duzuzuk ere, ez da, zure ahotxean. Bai, kristona. Bai, nik uste dela nabariena evoluzioan edo taldearen edo nire kantuetan ahotsarekin egin dut bidaia nabariena. Eta bai, niri kostatzen zait entzutean nire garaiartako. Pizkate ikusten dituzunean zure duela 10 urteko argazkiak juergan zure lagunekin, eta esatuz, baina arropa hori nola jantzin ezak? Edo, hile hori nola nera amarilla? Bada pizka sentsazio hori, baina hotxarekin. Bueno, Alere, bai. Bakea eginda nago, nire gai hartako nirekin, eta ulertzen dut. Lurrunduko dira, gazteizko gaztetxari egindako kantua. Bai. Gaztetxaga oraindik ere gaizki ikusitako espazio bezala dago populazioaren zati baten partetik zure begitarako? Jo, ez dakit. Ze beti izan dira toki ilunak, Zati batentzako seguro. Hori, baina ez dakit ze zatirentzako, hori da bestea. Eta ez dakit beste zati batek ez ote duen kontestendentziaz begiratzen gaztetxei ez ote dien horrela begiratzen beso gainetik bezala, ez? Ez dakit, guretako dira gune super errezkoak, gu hor ezi gara, osea, hasi ginenean musika jotzen, gaztetxeetan hasi ginen jotzen gure lehenengo proiektuekin guztiok, eta ez dakit oso paper garrantzitsua betetzen dutela iruditzen zait, talde hasi berriek, gerora samamez beteko duten hoiek, nonbait hasi behar dute, eta ez badago horlako sare bat, edo dena limitatzen bada, sarrerak saltzera eta aretoen alokairuak ordaintzera, talde horiek ez dute lekurik. Eta bueno, pues, adibidez, beste gauza askotarako ere oso beharrezkoa dira gaztetxeak, baina horretarako ere badira super. Hemen, bi ahotsetara egiten duzu, eta orain galdera da, karo. Esan daiteke kasik hau pasadenaren lehen hazia izan zela? Nahi gabe badare, Bai, izan daiteke horrela Liberen diskoan ere badago ilargia erori da diskoan dago lo dago, eta horre nuen nik, eta pixkat horra ziginen, betianik kantatzen dugu elkarrekin. Hola, grabatzen zerbait, bi ahotsetara bezala, bai, Liberen lo dago, eta Izaki Gardenaken hau izan daitezke hor lehenengo azitxoak bezala, eta hortik bazegoela bide bat susmatzen genuen, eta gero aragitu zen pasadena. Ostras, atentzio baten du, ez, diskoaren baitan dut. Papatean eta esatuzu, ostras, karo, hau ere egin zuten, eta gero, ez, askotan memoriarik eta hauek ondo etortzen dira, ez? Bai, igual gu kontratu ere ez, baina izan daiteke hor lehenengo pausutxo hori izan daiteke hau, Bueno, esan dugun moduan, 3 kantu hauek atalan grabatuta daude, eta gero badator atzetik beurrengoa, Elkar estudioan, hemen bai dagoela beste soinu aldaketa, batez ere hori. Ez kantaeran soilik, eta zure ahotsaren erregistroan soilik, bezik eta ahotsaren efektua, bateriaren soinua, gitarrarena, hor guztian, bai nabaritzen da beste garai batean zinetela, eta oraindik ere evoluzioan hasteko, ezta? Bai, gero nik uste oso nabaria dela, Atala estudioa, osea, ditu berritugun 3, eta Josebaren Gako Beltz, bide antzeko, dute bakoitza beren personal, ukazina da, baina bai dute giro antzekoa, eta estudioa ulertzeko modu, antzekoago bat. Eta Elkar estudioa da beste planeta bat estudioi dagokienean. Osea, dena superguai, osea, bi alderdia dira kontrakoak. Osea, justo beste da, Elkar da irofano bat, eta bestea dira etxeko egongelak. Osea, eta Elkarren hori aparte, gu askoz ere hori hasi. Ginela, badu dena, ez dakit, soinua ikusteko beste modu bat, eta garbitasun bat, eta pulkrismo bat ere bai, eta
Eta hori guztia nik uste nabaritzen dela kantuan, aurrigararen ondorengo bikantak dira, osea, hor badago aurri giroa dutela esango nuke, eta gero dago Danilo Foronda gitarretan eta Fede Giluz basuan, diferentzia hori nabaritzen dela, Daniloren gitarrak desberdina dira, osea, ez de Josebarekin alderatuta, horren desberdintasun hori nabaria da, bai. Entzengo dugu zati bat, gero kantuaren inguruan galdera bat egitu behar dizutet. Vale. Mugatu, itakak mapatik kendu. Sinetxita dugu, zerutik ezin zaio, zeruari. Oinak lurrean beti horiak indu digute. Esaldi honetara nuen iritsi. Lehen aipatu duzu, ez? Etorkizuna samabez beteko dutenak eta bat eta beste. Zuek oinak lurrean izatearen eta esan dizueten horren ondorioz egan ez egitearen bide hartu duzu esan nahi dut. Handira apusturik ez egitea hortik etorri da? Ez, niretzako, igual da oso ambizio txikiak ditugula, baina niretzako apustu nagusia da musikara dedikatzea. Eta kantuak egitean, nik nahi duan bezala, gustatzen zaizkidan kantuak, eta gustatzen zaidan baldintzetan. Eta ez dakit, era jasangarri batean. Emozionalki eta zentzu guztietan. Jasangarri izan dadila hau, eta erlazio sano bat eduki sorkuntzarekin, inguruarekin, kontzertuekin, musikaren industriarekin, hori posible bada, eta hortik jorratzen dugu gure bidea, eta hori argi dugu, orduan baldintza batzuk hartzen ditugu aurretik, eta horren arabera, iritsiko garen lekura. Baina iristen ari gara, ze kantak egiten ari gara, beraz. Hori da helburu behinena. Eta pizkat hortik, kontua da, oinak lurrean edukitzen horretan kantuan ere esaten dut, igual ez dela egin behar indar gehiegi, bukatu dezakezu lurrazpian. Osea, hori ere ez. Ez flipatu, baina ez, zebre burua ere ez ondoratu, eta pizkat ekilibrio horren bila. Horregatik esaten nuen, ez? Nik ez nuen esaten samamez betetzeko ambizio bat izatea, ez? Baina kaso ez, joango gara, bira bat egitera ez egin nola, edo horrelako ambizioak batzuetan ez direla egiten, sinistuarazi digutelako, ez? Ezin dela. Bai, esan. Beira, datorren urtean bagoaz Galiziara. Jotea. Toma, eta hori guretako ez dakit. Hori, pauso bat ikaragarria. Ez dena ikaragarria inorentzat, baina ez dakit. Bakoitzak ditu bere buruak eta bere nahiak eta gogoak. Galiziara joango zarete, igandean izan zineten Gernikan, atzo, eta datozenak nola izango dira? Aste honetan ostegunean arrasaten gaude, kultura ostegunak egitasmoaren barruan gaztetxean, ostiralean Alegiko gaztetxean, euren urtegurrenaren egitaragoaren barruan, eta gero 26 egiten dugu Gasteiz, Iakan, Izaskun Arrue kulturgunean, 26an, eta 27an Donostiako daba daban. Eta hori dira pizkat lotu ditugunak disko honekin batera argitaratutako kontzertuak baina gero baditugu urtarriletik aurrera baditugu gehiago bai. Ados. Horretaz, adi, ibili beharko dugu. Nora eta noiz eta mugitu, kozareten eta mugitu behar dugun. Azken kantua bihotz, utzi duzu bihotz hor, aurrekoan galdetzen izun eta esate izun. Eta Benitok zer esan zizun honen inguruan. Bai. Bere garaian idatzi genion, eta
eta Olatzek, bere emazteak erantzun zigun, gustatu zitzaiola, egin zigun apunte bakarra izan zen estrofak tempos diferente egingo zituela berak. Bai, eta nik, da pixkat, segia da mozten duela hor, akorde segida mozten du, baina originalean berak egiten du, hori. eta hori egin genuen kriston esfortzua mantentzeko hori, eta gero kuriosa izan zen berak esan zigula, hori aldatu zen ezaketen. Claro, horrek esan edo, akaso, horrek esan edo, berak sortu zuenean ere gero konponketak egiterakoan aldatuko zutela, eta beretzela konforme geratu, ez? Horako zerbait, baina kuriosa, hori kuriosidade bezala. Egira. Baina gustatu zitzaiola, eta ezakit hau da beste kanta bat, lehen aipatu dana Joni Kasena, bokala garrantzitsua izan dela, gure bakoitzak du bere soinu banda bitala. Benitoren bihotz da nire aur gareira eramaten dagoena, kotxea, gurasoekin, asteburuan Tafaiara joaten ginen astebururo, eta beti zegoen Benitoren itazoroit jarrita, eta hori bukatu zenean, aitak erosi zuen Euskadik Orkestra egin zuen. Bertan ere, zegoen bihotz, osea zen, arrebata bihotz guiltzatu bakantu hori, eta bertxioa eta hortxe. Bueno, gisa horretara bukatzen da diskoa, gisa horretara bukatuko elkarrezketa joan, mila esker, gure diari erantzutearen. Zuei eskerrik asko. Eta disfrutatu, zuzenekoetan. Mila esker, hortxe ikusiko dugu elkar. Ondo izan. Aio! Gelaiun batean bizi zara bio sineskeria ze elikatuz gelaiun batean bizi zara bio sineskeria ze elikatuz berezia zarela uste duzu zeureko jasmoa jorratuz ileskortasuna ametxetan zeureko jasmoak jorratuz ileskortasuna ametxetan zalantzaren itzalak ikaratzen zaitu bihotz guztia zara zugan baina ez zara ohartzen bihotz ororen eta mina gara matzazu zure taupadetan baina oraindik ez duzu ikusi balio bilketan lausoturik baitzaude baina oraindik ez duzu ikusi balio bilketan lausoturik baitzaude.
Bizirriga Eriotz bihotz Bizirriga Eriotz bihotz Bizirriga Eriotz bihotz